Bueno, aurkezle bat hemen daukagu. Finala aurkeztuko duen bat, baina beste bat ere izango da. Eta bigarren aurkezlea da Gazteako esataria. Xabin Fernandez. Kaixo, Xabin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Biok batera aurkeztuko duzue. Bai. Bai. Nere estreinekoa, Filina badaukazu, ez da? Hori eskatzen den hori, ez da? Bai, ja, ordu batzuk pasatzen ditugu egunero irratian. Momentuan, astean 15 ordu egiten ditugu elkarrekin zuzenean. Ongi entrenatuta zaudete. Hombre, bai, 15 ordu gehi atzeko guztiak. Beraz, ni oso pozik. Nere estreinekoa izango da, inoak ja badu esperientzia pixkat. Eta, bueno, ni, a ber, 30. urte horrenean iritsi naiz. Ez da urte txarra, Ez da urte txarra. Xabine, Ainhori galdetu diogu, zuretzat zer da Gaztea maketa lehiaketa? Ba, ni pixkat frikigo jarriko naiz, baina egia da. Niretzako txikitako oroitzapen bat ere badala Gaztea maketa lehiaketa. Ze gu, nire kuadrilla, gure herrian, Euskadi Gaztea beti entzun izan dugu. 30 baino pare bat gehiago ditut, ja. 35 urte, baina niko goratzen dut, bueno, azteko, nire gelako, nire kuadrillakoen anai arreba zaharrenek, ez? Hoiek ziren preskriptore musikala gure garaian, eta haiek entzuten zutena, gero guk entzuten genuen, eta maketa lehiaketatik ere jasoten zuten beraiek uzta hori, ze gero konturatu naiz, ostra, hauek ere entzuten zuten. Eta zein ziren, lehenbiziko kantu horiek edo kalkuloak egiteko noiztik entzuten duzunzuk maketa lehiaketa? Hombre, eske errepasoa ikusita denak entzun ditugu. Enez gogoratzen momentu jakin hortaz, baina Sorotan Bele, nik Sorotan Beleren diskoa etxean neukan, eta behin eta berriz entzuten nuen, eta ez nintzen gogoratzen, orain pixkat errepasatzen hasi garen arte, Sorotan Belek eraman zuela baita ere maketa lehiaketa. Bai. Eta gerora beste asko aipatu dituzue, baina berri txarrak, zea maiz, niretzako Kerobia, oso kutxuna, oso berezia, eta ez dakit pixkat evoluzioa, ez? Gero Gaztea bilakatu da, gero ni, kasualidadez, Gaztea barruan nago, orain barruti bizitzen ari naiz, beste era batera, baina niretzako ez dakit berezia da maketa lehiaketa, unkigarria da. Bai. Saria jaso duten batzuk aipatu dituzu, ikusiko ditugu gehiago? Bai. Hona hemen, Gaztea maketa lehiaketa irabazitako batzuk. Buru barnean, iratzen ari nau munduan zean, kalestuen barnetik nara manean. Garai batekoak eta gaur egungoak, eta ze desberdintasuna, Ikusten dela, evoluzioa ikusten da, ez? Bai, erradiografia aldatzen joan gara eta maketa lehiaketan ere musika aldatzen joan da, normala da. Xabin, zuk gogoan duzu zein? Hola, bereziki? Kerobia. Bai? Pentsa, ni 85ekoa, Kerobiak 2003an irabazi zuen, nik 18 urte, eske, ja, hortxe gauden puripurian, eta bai, entzunuen lehen alditik, ja, bai, oso fan. Eta zergatik ez da agertu hor? Hor bildu ditugun bideo horietan. Orain jarriko duzula. Orain jarriko dugulako. Ezagutzen zaitut pixka bat. Xabirentzat eta guztiontzat, Kerobia.
eta mina sakaban atea, eta mina zikatean. Hauxe bera zure kutxunetan dagoena. Itze gazte dago horre, bandini. Bandinire azitzaiu. Iazko epaimaikide. Hori ize bar, pentsatzei bilbide ukidun, Kerobia eta gero, Kerobia eta gero proiektu ezberdinak izan ditu, Xabik, eta orain 20. urte hurrena ospatzekotan dira, eta bai. Ze suposatzen du Gaztea maketaleiak eta sarik eta irabaztea talde batentzat? Pentsa, lehen hainoak esan duena, sekulako aukera, niretzako da hasierako aukera hori, ez? Hasierak beti izaten dira zaiak, eta beti horrelako laguntza bat euki balin badaukazu atzetik, beti ere erresagoa da, egia denek ere ez dutela ibilbide bera izan. Zirkustantziak ere ezberdinak izango ziren, talde asko gero, igual maketaleiak eta aurkeztu dira, irabazi dute, eta gero denbora gutxira desegin egin dira talde horiek. Beste zenbait gero, bilakatu dira beste talde batzutan. Adibidez gaur Paspartu taldeaz gogoratu gara, 2017an Azkoitiko talde bat zen, 2017an saria eraman zuen, eta gero desegin egin zen. Baina gaur egun Bulego taldea, ezagutzen duguna, Bulego taldeko kideak bi behintzat Paspartu taldekoak ziren. Beraz, gero bilakaerak ere izan dituzte zenbaitzuek, eta Xabi Bandiniren adibidea garbia da, ez? Kerobia eta gero zenbait gauz, gero maketaleiak eta barruan izan dugu, eta agian aurten ere zerbait egingo du berarekin, ez dakit, deitu beharko diogu. Azkeneko bi edizioetako irabazleak, Sua eta Raitz, egin diezu jarraipenik geroztik, Ainoa? Suakin batez ere, oin Raitz badakite atxeden hartuta dauela, beste proiektu batzutan, baina Sua taldeak egin dau bere ibilbidea, ondion gazte-gaztia die, eta ibilbidea luzea izango da, baina gurekin batera aritu da adibidez ane kolaboratzaile bezala. Gaur egun Euskadi Irratian dago. Euskadi Irratian dago. Pasan kolaboratzen dago. Eta atera zabien euren diskoa, eta Ordu Beltzak diskoarekin, emon zabien damateko. Hor, argi ikusten da, batzuk hori gazteak eta hasiberriak direla adibidez Suaren kasua da, baina urte bete beran dago Raitz adibidez, Rakel bera, Rakelek ibilbide luzea zeukan lehen ere musika munduan, ez? Baina, proiektu berri bat aurkeztu zuen, eta horregatik izate dizut. Azkenen kasu bakoitzan arabera... Inoiz ez dela berandu. Zuetan irizen da momentu batean, eta bestetan bestean. Sua eta Raitzek mezutxo bat bidali digute, maketa lehiaketari buruz. Ikusi? Haupa, anena, Sua taldeko abeslarie, eta guretzako maketa lehiaketan egotea pasada bat izan zen, asko hori zute gendun. Azkeren olako lehiaketak biziklitatea emoten dago taldeari, eta horri esker BBK-laizan jo gendun, eta gero pilo bat kontzertu emon dugu zuen bai. Así que guretzako oso berezi izan zen. Nervio asko egun horretan, baina hori bere positiboa da, eta disfrutetako. Así que, bertan parte hartuko duzu guzti hori, animo asko, gozatu egunez, eta ondo pasa. Kaixo, Rakel naiz, Raitz taldeko abeslaria eta kidea. Iaz Gaztea maketa lehiaketean parte hartu genuen, eta gure proposamena bidali genuenean etzen gure asmoa irabaztea, zerrez, irabazi genuen politena esperientza izan zen, eta saria ere oso ondo egon zen. Lehen da bizi, eskertu genuen pilo bat Victoria Eugenian jo ahal izatea, eta oraintxe ez gaude kontzertuak ematen, eta espero dugu Laister kontzertuak eman ahal izatea, eta aber Laister jotzen dugun BBK Live festivalean. Hortxe beraien mezuak. Hori oraindik BBK Liveen jo gabe. Hori da, pentsa. Pandemia garrapatu du Raitz, eta izango dugu aukera, baina ez da broma, BBK Liveen jotzeko aukera izatea horrelako talde batek. Finala azaroaren 25ean, eta zuek holtza gainean. Bai, eta Bilboko antzokira bueltatuko gara, kafe antzokira bueltatuko gara, eta oso pozio gaude horregatik ere, bai. Eta Xabin... Zutik egoteko aukera izango delako. Xabin, eta zu pozik zaude aurkezleen ohorezko zerrenda horretara sartuko zarelako? Bai, Maialen, bai. Eta 30. aurkeztuko duelako. Eta 30. Inoari esan ni, orain dela gutxi jakin dut, joango ginela biok aurkeztera, baina esan dizut, azkenen eretzako txikitako oroitzapenak ditut, eta orain, 30. honetan, kafe antzokian izatea, bertan izatea, ez naiz inoiz egon final hoietako batean, ikusle artean ez naiz izan. Ikusti dugu ere hor Izaro, ikusi dugu. Susana Mujika, horrez zauten dut ezkerretik,
Bueno, gure koordinatzaia, Xabi Doncel izan da. Baita aurkezlea, Aino Aurreta Bizkaia. Bai, bueno. Euskadi Gazteako esatariak, noski. Iaski. Urte zurte, ez da? Urte zurte. Sariak, Ainoa, zeintzuk dira sariak? A ber, ikasi dugu. Bai, epaimaiaren saria izango dugu, sari nagusia 5.000 euroko saria da, eta Bilbao BBK Laifen aritzeko aukera. Entzulen saria eukiko dugu 2.500 euroko saria izango dana. Eta aurten, nobedadetako bat izango da, Arrobia saria, oso polita disketxeak emango dauen saria da, eta kasu honetan disketxearen eskutik etorriko da, EP bat, grabatzeko aukera, 4 kantu. Zer egin behar da, Arrobia hori irabazteko barkatu, Hori oso polita disketxeak erabakiko dauen saria izango da, bai, gustatzen jakien taldea, aukeratu, eta berarekin batera, lan eiteko aukera izango daue, beraz, hori oso sari interesgarri izango da. Bai. Dira, maketa lehiaketa irabazitako beste talde baten agurra ere badugu. Kasu honetan, 2012an irabazi zuten, bai? Zein da? 2012, buruz ez dakit. Txuleta bat Gaur agertu da. Ikusiko dugu? Zeren, uste dut zuen gandik oso hurbilibiliko dela, begira. Haupa, Josim Naz, Belako taldeko gitarristia, eta oindala 9 urte, gitxi gora bera, bai, 9 urte, Gaztea maketa lehiaketa irabazi gendun. Eta, sorpresan dira izan guretzako, aurkeztu ginen, inolako, esperantza barik edo, zeo zerritxarren, garaia horretan ezkendun jakin zerin behar zen kontzertu joteko, eta beste, eta, Gaztea maketa lehiaketa, nahiko ezagun esalnez, esan gendun, botakuz ona pare bat maketa, eta, ia flauta jotzen deuen, eta adan izen zan irabazin gendun lehiaketa, eta horrek ondori honak karsitxu zen, ze hori, lehen esan dute moduen, azibarri eginen, arrebak 16 urte, nik 19, ezkendun jakin zelan inbertzen kontzertu joteko, nora joan, ibiltzen ginen maketako etetan tabernatan, baina ezkendun jakin ez da ze salatan eta ze lekuten joten zan, eta oso pauso nahi izan zan talde azibarri batentzako. Así que hori, denpora asko pasada, eta, oin gauzen lekuen gauz, eta posik. Ze interesgarria esan duena, ez da? Bere egintzat ze bultzada izan zen, ez? Sekulako, eta gainera, anekdota bezala, taldeko bateria Landerren lehendabiziko emanaldi izan zen. Belako talderekin, berandu ausartu zen taldera, eta bere lehendabiziko emanaldia orduentxe izan zen, maketa lehiaketaren finalean. Eta zuten maketa badazpada, ez da? Eta beste anekdota da, EH Sukarra aipatzen ari garela, eta EH Sukarrakoek aitortu zuten gerora, azken egunean aurkeztu zutela. Azken egunean jakin zutela maketa lehiaketa egingo zela, eta azken egunean bidali zuten, eta den azken momentuan beraz, gaur arte oraindik, agian bakarren batek, artistaren batek, egin lezake zerbait. Behar bada oraindik aurtengo irabazleak oraindik ez du bidali. Hori da, hori nintzen pentsatu. Hori polita litzateke baita, ez da, 30 borobiltzeko. Oso polita litzateke, bai. Bida, bai, musika estilo ezberdinak eta aipatzen aritu garela, eta iazko entzulen saria rumba honek eraman zuen. Bai.